Eta bestalde, hemen txeakazue, azkeneko modelua, berria, eta lehen urtean oso ondo saldu izan. Orduan, hobetako batekin gatu nahi bazue, perfecto. Beste aukera bate bai badao, kilometro zero izan gabe, kanpotik ekarriko txia, baina horrek suposatuko lukena da pixkat garesti izatea eta denbora... Ez. Nik uste hemen dagoenarekin eko dugula. Gero, kilometro zero esa parte, bigarren eskukoak ere saltzen duzu. Bai, noski. Hementxe bertan dazkau pare bat erakusteko, eta bestela, katalogo bat erakutzeko izuet, eta hortxe, aukeratu nahi zutena. Torri, txiko da. Bai, eta bigarren eskukotan onden azaltzen dianak, kanperrak dira. Ez. Holakorik ez. Oso zer simple. Beraretza da. Aurten lan aldatu diote eta nik nire kotxea beharrezko dut. Orduan, lana jun eta etorri diteko. Orduan, konsumo bajukoak erakutzeko ixizuet. Hori da. Zo jute za oso brutira? Ke ba, aizan mazabolea. Beraz, gero bidaitarako eta nire kotxea dukagu. Orduan, oso zer simple. Ez dugu gasto handirik egin nahi. Autobusak badaude, baina ordutegiak ez omen dio kuadratzen. Autobusan ordutegiak beti dira problema. Bai, azkenean denbora pila bat galtzen zu, atzera eta aurrera, eta gastua berdin, Bai, orduan. Erakutzeko ixizutenan, konsumo bajuko kotxeak. Eltza, presioak hemen azpian dazkazu. Hori. Urdina. Hau adibidez, viaje txikitako oso ondo etortzen du. Ja. Ze prezio horrek? Bueno, ondo. Aurreko, beltz hori... Hori zago, eski. Bai. Total.